Eguerdion eta eguerrion. Fedea oinarritu nahi duzuen guztioi. Ongi etorria nahikoa. Zenbat irudi desberdin asmatu ditu gizakiak Jesusen izakera adierazi nahiez. Giza haragi eginda jainkoa, bere ibilbideak aukeratu nahi ditu, bere egiazko jarraitzaileak. Gure bideetara etorri da Jesus, gizakion bide lagun izan nahi duelako, gure asperraldi eta etsipenetan gure indar eta itxaropen sortzaile izan nahi duelako, gure gizartea da Jesusen bizilekua. Jesusen bide aukerak ezagutu nahi ditugu guk, eta bere gertutasun laguntzailea sumatu eta eskertu. Hori egin nahi dugu otoitzaldi honetan. Zutik jartzen gera eta abestu egiten dugu. Oi Betleen. Oi Betleen, etorri da zure garaia. Oi Betleen, ongi baitu dizkiratzen, zuganik heldute argiak betetzeitu azter guztiak. Oi Betleen, oi Artzaiekin nator gaur zukata Mesias artzaiekin. Hageregina nahi dut egin, adoratzen zaitut egiaz eta maite bihotz guztiaz. Artzaiekin, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Ongi etorri senideok. Igande honetan jainkoak eman digun askatasuna eta bakea beude zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gizon egin den jainko semearekin dugun elkartasuna sakondu behar dugu ospaketa honetan. Berak gurekin bat egin duenez gero, egin dezagun bat guk ere berarekin. Hasteko elkartorik gorez dezagun aita, gorez dezagun gu salbatzeko gizon egin den semea. Aintzat zeruetan jangoikoari, Aintzat zuri jauna, ta eskerrak zuri. eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handita eder zaitugulako, gorazu bedeinkatuazu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztialduna. Denok
Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildotz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, fededuren argia. Bete ezazu mundu osoa zeure aintzaz, eta argi dizdiratzu horrek eraman ditzala herrialde guztiak zu ezagutzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi hortan. Amen. Bere esperientziatik, bere hausnarketatik eta jakiteetatik egiten ditu bizitzako aukerak eta bideak jakintsuak. Hala esaten digu Siraken liburuak. La sabiduría busca siempre más y se gloria en medio de su pueblo. Escuchemos del libro de Sirak. Siraken liburutik. Jakinduriak bere burua goresten du, bere herriaren erdian aintzaz betetzen da. Goigoikoaren batzarrean ahoa irekitzen du, eta haren ahalmenaren aurrean aintzaz betetzen da. Bere herriaren erdian gozatzen dute eta santuen batzar osoan miresten, aukeratuen taldeek gorespenak ematen dizkiote eta bedeinkatua izango da bedeinkatuen artean. Orduan, guztien egileak agindu zidan, sortu ninduenak etxola eraiki zidan eta esan. Bizi zaitez Jakoben herrian eta izan bedi Israel zure ondare. Hasieran, gizaldiek baino lehenago sortu ninduen eta inoiz ere ez dut amairik izango. Etxola santuan, haren aurrean egin dut zerbitzu eta horrela Sion mendian finkatu naiz. Hiri maitean eman dit atseden eta Jerusalemen dago nire agintaritza. Izen handiko herrian bota ditut sustraiak, jaunaren sailean, haren ondarean. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. itzaragi egin zaigu,
berriz denok. Itzaragi egin zaigu bizilekua gure gandu. Ospatu jauna Jerusalen, goretsi zeure jainkoa Zion. Zure ate morroiloak sendotu bai ditu, eta seme alabak zure baitan bedenkatu. Itzaragi egin zaigu bizilekua gure gandu. Zeure lurraldera bakea ekarri dizu, garirik onenaz ase zaitu. Arbere izan lurrera bidali, eta harin lehiatzen da bere helburura. Itzaragi egin zaigu bizilekua gure gandu. Elizaren bidea, jainkoak erakutsi digun ibilbidea izan behar luke. Jainkoaren laguntza eta argirik gabe ez baitago antolatzerik. Hala esango die San Pablok Efesoarrei. Es inútil crear y organizar una comunidad eclesial sin estar a la escucha constante de Dios. San Paulo apostoluak Efesotarrei egindako gutunetik. Bedenkatua izan bedi jainkoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita, zeruan Kristoren bitartez, espirituaren era guztietako ondasunez bedenkatu gaituena. Kristogan aukeratu gintuen mundua sortu baino lehen, santu eta errugabe izan gaitezen beraren aurrean maitasunez. Bere onginaiak eraginda aurrez zuen erabakia, Jesu Kristoren bitartez gu seme-alabatzat hartzea, bere seme maiteagan eskuzabal eman digun doain zoragarria gorespen kantu bihur dadin berantzat. Jesus jaunagan duzuen sinismenaren eta fededun guztienganako duzuen maitasunaren berri jakinik, etengabe ari naiz zuengatik eskerrak ematen, neure otoitzean zuetaz oroituz. Jesu Kristo gure jaunaren jainkoak, aintzaren aitak, eman diezazuela espirituaren jakinduria eta goiargia bera ezagutzeko. Argi ditzala zuen barruko begiak, jakin dezazuen zer itxarotera dei egin dizuen eta zein aberatsa den fededunentzat oinordekotzan prestatua duen aintza. Jaunak esana, eskerra zuri jauna. Jainkoak gizonari behin betirako eman dion hitza da Jesus. Hitz hori ez dago tenplu batean gordea, gizonaren bidelagun da. Bereetara etorri zen, onartu zuten guztiei jainkoaren seme izateko eskubidea eman zien. Jesus berak erakutsiko digu evangelioan. Zutik jarri gaitezen, aleluia abesteko.
Denok aleluia. Aleluia, Aintza zuri, Kristo. Sinetsia izan baitzara munduan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Joanen liburutik. Aintza zuri jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza jangoikoarekin zen, eta jangoiko zen hitza. Hitza hau hasieran jangoikoarekin zen, dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer uragabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizonen argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak ura ez zuen onartu. Munduan zegoen eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, Jainkoaren seme izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizonaren nahieratik ere, jangoikoaren gandik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geuk ikusi dugu haren aintza. Aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Jaunak esana, eskerra zuri jauna, Kristau zenideok, egu berri jaietan murgilduta gaudenez, gaurko igande hontako irakurgaiak gizaki egin den jainkoaren misterioa barrurago eraman nahi gaitu. San Joanek evangelioaren hasierako pasartean esan zaigu
Hitza hau da, gizaki eginez Maria gandik jaio dena, bizitza dela. Bizitza Jainkoa gandik datorrena, argia eta jakituria. Pandemiaren eraso larriak jasaiten ari geran hontan, zentzuz eta jakituriz jokatzeko behin eta berriro esaten zaigu. Hala ere, oraindik orain norbaitek hala zioen, pandemia honen historia idazten denean, zaila izango da erabakitzea herrialde aberatzen moraltasunik ezak edo ergelkeriak bururik ezak pisu handiagoa izan ote zuen. Osasuna eta bizia bera ere arriskuan dauzkagu, eta asunto honetan zentzunez jokatu edo ergelkeriz eta zentzugabez jokatu ez da garrantzi gutxiko arazoa. Baina Jesus bera diardu evangelioan, sarritan, benetako jakinduriaz, zentzunez jokatzea edo ergelkeriz eta bururik gabe jokatzea zer den erakusten. Zate baterako 10 neskatzen parabola hartan, 5 zentzudunek omen ziren, eta beste 5 zentzugabeak. Zentzudunak bizitzaren jabearen zai zeunden erne, adi, ondo zakitelako jabea etorriko zela, eta bitartean frutuak ematen saiatu behar zutela. Ergelak aldiz, ganoragabeak, nondik zetozen, noruntz eta norengana zihoazen ez egiten. Beraz, parabola hontan Jesusek dionez, zentzuduna edo zentzugabia izatea, jakitun edo ez jakin izatea, bere personari dagokion jarreran ikusten da, erabakitzen da. Hitza zen egiazko argia, esan digu evangelariak, mundura etorri zen, eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, haren izenean sinisten dutenei alegia, Jainkoaren seme alaba izateko ahalmena eman zien. Bere etxera, bere engana etorri zen, gizon egina. Gizaki ororen bihotzean, Jainkoaren aztarna irudia dago, beti txertatuta. Eta bertara dator gizon egindako Jainko hori. Oraindik ez dagoen eta ikusten ez den zerbaiten susmoa izateko, eta beraz sinisteko eta itxaloteko gai sortuak izan gara. Gaitasun hori degulako gaude gaur hemen Arantzazu. Urtaren 2. egunean hasieran, urte berriari begira, eta gaitasun hori degulako badegu itxaropena. Eta hemen Arantzazuko Andre Mariari apalki eskatzen diogu lagun dezaigula
jakitunak izaten bizitza. Zentzundun bezala jokatzen. Barruti sentitzen dugun hori, Jainkoan irudia daramakibunok, berak lagun dezaigula. Hainbeste eta hainbeste jende erromesei gizaldietan lagun dien bezalaxe. Beraz, kristauok, senideok, urtearen hasieran itxaropentsu hasten geran. Itxaropentsu badakigulako, berak gurekin degula. Eta berak argi egiten digula, bizitzan asmatu dezagun, benetako jakinduriaz jokatu dezagun. Sinister alduzue, Jainkoaita algustiduna, zeru lurren egilea. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginia Gandhi jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut, sinesten dut. Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesus gurera etorri da, Jainkoaren errukiaren beroa eta hurbiltasuna erakustera. Otoiz egin diezaiogun mundu osoan inor geldi ez dadin, errukiaren berotasuna sentitu gabe. Entzun jaunan gure eskaria, entzun jaunan gure eskaria. Eliza guztientzat sukalde irekia izan dadin, edonork aurki dezan berarengan behar duen harrera eta laguntza. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gu guztiok, Jesukristoren testigantza sinesgarria eman dezagun, hitz honez eta egintza hobez. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Beren fedea eraso artean bizi duten herrialdeetako kristauen alde. Belengo misterioan aurki dezaten behar duten indarra eta adorea fedean sendo irauteko. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Borondate honeko persona guztiok,
gogotik lan egin dezagun jainkoak nahi duen bezalako mundu zuzen eta duintasunezkoa eraiki daidin. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hasi berri dugun urte honetan, denok hasi gaitezen jangoikoarekiko eta batea bestearekiko maitasunean, otoitz espirituan eta pobreekiko zerbitzuan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzuna eta errukior zure herriaren erreguak, eta emaguzu zure seme alaba eta elkarren senide bezala bizitzeko behar dugun indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gure iluntasunak zeuk dituzu argitu, zeure pertsonak ditu gureak lehen argitu. Lurren jangoikoa zure. Geure bizitzen bizi, zeu zara egokitu, zeure etorrerak du gure poza gainditu. Jauna, orain eta beti. Berri onaren berri gizon egina zara, jainkoaren islada zeure argitan gara. Geure norabidea lagun zaitugu jada, aita guretzat duen maitasun bezarkada. Senideok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Sagara itzatzu jauna doain hauek, zure seme bakarraren jaiotzaz, honetan erakusten baitiguzu egiaren bidea, eta honetan agintzen zeruetako erreinuko bizia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. gora bihotza, Jaunakan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Gizon eginten hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Sartu, sartu, sartua, diren guztien jainko jauna, zerulurak beperi dauzka zure diztinak, osara zeruko Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi tardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu. Eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau, nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalonduan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroi garri. Hau da sinismenaren misterioa. Hileta piztu zera laiona, zu berriz etorriate, autotua berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala.
izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin, eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean goreza itzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarean, santu izan beri zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere. Emaduzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorduei, barkatzen diegu ezkero, eta ez gaitzatzen tokian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluai, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Errukit gauna, jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Errukit
eskua. Emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak maiontara deituok. Jauna, ni ez naiz inor zune etxean sartzeko, baina ezazu hil bat eta sendatuko naiz. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Denok berriz? Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko eskua da indartsu, jaungoikoaren beso azkarrak nau altxatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri jainko jauna, nire entzule eta salbatzaile zaitu dana. Horra giltzarri eta jarria, etxegileek baztertu zuten hormarria. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu ta jalaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu ta jalaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia.
Egin dezagun otoiz. Jainko gure jauna, apalki eskatzen dizugu, sakramentu honen indarrak garbi gaitzala geure grina txarretatik, eta bete ditzala gure asmo zuzenak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainkoak deitzen gaituelako biltzen gera Eukaristia bakoitzean. Gure zalantzak eta salbamen beharra dakarzkigu, eta dena doan ematen zaigu. Eskerrik asko gaurko bilaketan lagundu diguzuen guztioi. Elkarren senide sentituko algera, bizitzako ibilbide guztietan. Eutsi itxaropen onari, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zute espirituarekin. edein gazaitzatela jangoiko guzi aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen.